Ondarrabi eta Lezoko gazteak ginen. Eta hasieran, juntatu zinaten uste duziala Gorka, Urbil, Mikel, Ondarrabiko hiruak. Gero Mikel Errazkinek ikasten zuen Mikel Izulain, nire lehengusua, eta nirekin. Batea, gu bila Lezokoa gea, hasi ginen jotzen bostak, sartu zen Geo Ritxi, bajista. Eta hola grabatu genuen, gure lehenengo maketa, gu 6 grabatu genuen. Domizili bat dut buru barnean, gidatzen ari nau munduan zehar. Leku majo bat behar genuen, handia, eta nik eta Mikelek ikasten genuen Lezoko musika eskolan, pianoa eta biolina, eta utzi ziguten lekua bat zeon, eta egokitu bat zeon oso ondo, eta hantxe saiatzen genuen, zazpilak eran noten ginen. Ikaskatu nituen